proposatzailean sartzen gara, 7. puntua. Aurrekontua kredituak transferitu saldatzeko 18. expedientea onartzea bidezkoa bada. Número 7. Aprobación sin procede del expediente número 18 de modificación presupuestaria mediante transferencia de crédito. Gai hau, ekonomia eta ogasun informazio batzordean eman zen, eta ona ekartzen da onartzeko. De este tema se dio cuenta en la Comisión Informativa de Economía y Hacienda y se trae al Pleno para su aprobación. Komisioan aipatu bezala, hemen puntu honetan agertzen dena da egon diren diru laguntzen kopuruak banatu egingo direla, alde batetik hitzarmen bidez egingo diren elkarteekin eta bestetik kopuru bat ustea beste libre konkurrentziako diru laguntzak eskatzeko. Hitzarmen duten elkarteek herrian historikoki edo azken urteetan ekintza zehatzak eta hainbat ekintza egin dituzten elkartei zuzenduta izango litzateke. Zerri Marra, Marroketate taldea, Aitxu Euskara taldea, gero Lagun Artea, Dora, Saharan dugun etxearen mantendurako, eta Itxarturen elkarteek jasotako hitzarmenak izango lirateke. Hitzarmen hauen bidez, gure asmoa da, ahalbideratzea elkarteak eta udalaren arteko hartu emanezkoago bat, informazio zehatzago bat, eta elkarteentzako tresna bat izatea, euren ekintzak aurrera atera izateko beharrezko dituzten kopuruak edo baliabideak hitzarmen bidez jarrita izatea eta urte hasieran jartzeko edo hitzarmenan hartzen den moduan izateko aukera. 2012 urtean kirol elkarteekin antzeko hitzarmenak sinatu genituen eta aurten bai kultura, bai ongizatea, bai nagusiak eta bai berdintasun eta alderdiko diru laguntzak dituen elkarteekin hitzarmena egitea edo diru kopurua banatzea izango litzateke portuaren basetan. Eztabaidatzen txandan, ez dakit berta zerbait esateko daukazu. Teresa, Taleria. Gure taldeak ez diek elkarterik egin nahi. Hauek gure udalerrian egiten duten funtzioa eta egiten duten lana oso onuragarria dela uste dugu. Eta uste dugu ere udalak ematen dien babesa bai teknikoki, bai ekonomikoki egin da ezinbestekoa dela beraien lana eta beraien proiektuak aurrera ateratzeko. Hau esan da, gure ustez, diru laguntzak kudeatzeko landeatzen den sistema ez da egokiena. Lehiaketa bidezkoarena da egokiena gure ustez, hau izan baita guk aurreko lehialdian martxan jarri genuena, eta ez dugu pentsatzen nomin izendunarena sistema egokiena denik. Beraz, abstenitu egingo gara. Bueno, eta orain bozkatu egingo dugu. Beraz, 7. puntu honen aldeko bozkak. Kontrako bozkak. Eta abstentzioa. Este asunto queda aprobado por mayoría absoluta, verás, Gaia, Guillermo Consolas.